Manosfera ibatu duzu, sare sozialetan gertatzen ari den guztia, pornografia, estrategia politiko batzuk bideratu dira horri muga jartzera, debekua jartzera, hori behar du izan, datozen hilabetetan edo urtetan ikusi beharko gunukena, edo eduki hori ziurtzat eman jasoko dutela izan modu batetik eta bestetik, eta gaztenei erramientak eman aukera izan dezaten hori nola gestionatu. Ez da, iritsen zaien hori erreala ez dela jakiteko batez ere. Oraindik prozesu horretan bagaude eta segurazki diseinatu egin beharko dira hainbat tresnak horri aurre egiteko, baina egi baten aurrean bagaudela eta pornografia eduki horiek geroz eta lehenago heltzen dira aurren eskuetara. Eta benetan ondo badakigu zenolako inpakto egoten dan eta adino horietan eta ze eragina auki dezaken euren ondorengo bizitza fasetan. Horrexegatik oso importantea da laguntzea, eziktzea, eta baita ere, batzuk debekuan eta jartzen dute zentralidadea, baina baita ere oso importantea da gaztei entzutea eta gazteekin akonpainamendu hori ematea, eta zalantzari gabe muga batzuk normala dira jartzea, baina debekuraino enuke esango hortik datorrela soluzio bakarra gutxienez.